Aukeratzea zaila dago, egia esan, oso zaila dut. Aukeratuko nituzke Euskal Herritik agian dut eta anestesia. Niretzako aurreratuta zeuden taldeak dira. Osea, denbora horietan nolako musika sortzea eta garatzea, iruditzen zait izugarria. Eta gero atzerritik, Gojira, asko maite dut egiten dute musika, iruditzen zait metalerako oso virtuosoak direla, eta Ginger. Ginger ere musikariengatik, musikariak basujolea nire basujolei maitatuena da, eta bi horiek atzerrian eta beste bi horiek Euskal Herrian esango nuke. Gustoko dudan diska bat, Deftonesen My Own Summer da. Nera bezaroan harrapatu ninduen, aldaketak, uste dute momentuan nuen energia hori errepresentatzen duela eta oso gustora entzuten nuen eta entzuten dut oraindik. Kantu bat, letragatik eta aukeratuko nuke duten Haize eza. Edo, zalantzak agian anestesiaren gatibutasunean, hortxenago. Duten edozein abesti, egia esan. Haize eza adibidez, bandera trapu bat da, haizerik ez badabil. Iruditzen zaite bere egunerako ere aurreratuta zegoen letra bat zela, oso sakona, erabiltzen dituzten rekurso guztiak eta kristonak iruditzen zaizkit, haize eza. Bi aukeratuko nituzke, bat Javiertxo, Ziklonotaoseko basularia da, nire irakaslea izan zen. Asko maite dut dituen eskilak, asko maite dut dituen linea guztiak esan behar, eta pertsonalki asko miresten dut. Eta gero beste bat izango litzateke Eugene, ez dakidala ongi abizena, Errusiarra du abizena, Gingerreko basularia. Iruditzen zaidalako erabiltzen dituen teknikak, slapa, tapina, nola bateratu dituen metalarekin batera. Kristona iruditzen zait hori. Denborarekin nahiko aldatu egin dira. Egia esan daramagun bizitza ezekin honekin zaila da mantentzea pixkat gaztetako ritmoa, baina gutxi gora bera egunero eta gauean afalduta gero, beti tarte bat eskintzen diot, musika berri entzuteari, beti entzun da musika entzutea edo. Aukeratzekotan aukeratuko nuke Maiatzarrok. Euskal Herria Peñan, uste dut dela kriston lekua, egoera ezinopea jotzeko, elkartzen den publiko gehiena edo musika maitale amorratuak dira eta beti eskertzen da egia esan horako publikoa izatea edo ez. Orduan Maiatzarrok, esango nuke Euskal Herria Peñan. Beti gustok izan ditut leku txikiak. Leku txikiak nik uste badutela energia berezi hori. Askotan makrofestibaletan edo festivaletan ez dena sentitzen edo. Orduan nik esango nuke, ezakit ez nago ziur, agian Iruñan edo, Iruñan ez dago iaia lekurik, esan daiteke, baina ez dakit, egia esan, Kabas, adibidez egiten dira kontzertu nahikotxo eta hor energia sentitzen da. Infernun lehen egiten zirenean ere, eta Garazi eta leku gutxi gehiago egia esan. Gaztetxeak dira agian hor pixkat hori gehiago pizten diaten lekuak. Nire bizitzako kontzertua, zalantzarik gabe, Donibaneko jaietan, anestesia ekarri zutenean. Ez dakit, gaine uste dut ez zela ikusten dituen lehendabiziko aldia, auzoko jaietan, ez dakit, niretzako energia beterizko kontzertu bat izan zen hori. Eta anestesiako kontzertu hori bai.
Rage Against the Machinen lehendabiziko diska. Durangoko azokan, nostalgiaren gatik agian, erosi nuen azkeneko diska izan zen Sorkunen Ona diska.